Aurretik genien horrez, aurren hasi ziren bizarrena, Miamin bizia, gero hau da. Dago segidan, gero igual Xabier hasiko zen, hau txistukin, dago ja gainantzeko. Eskaileran segidan dena gutxi gora bera. Nik aurrena inun sagidantza, aurreneko autozia. Eta zarrena ibiltze zen txaparrokin da Manolikin gu manejatzen, taldea antolatzen. Antolak eta zarroilutan dola. Pañuelo gazten da. Bai. Bueno, miren jute zen, Lizartza jute zinen, ez? Hoi urte bat egin zen, batzu dantzaiak ustea. Euskeraz, gara hartan erderaz gehiago, hasieran. Euskeraz igual gure garaie, gu ja behandutxeko geha, eta sartutako dauruntxe igual geixo, baino hane denatatik baita erderaz asko. Euskaratzekin asko zen. Bai. Euskaratzekin batzu, baina. Claro. Joixanen edadekoketa dinoko, gutxi zekien. Dantzari da gero taberna, azkar. Xantia, da lorea, da zer. Dantza, jardinera, dantza jozarana. Jo, aurre xego jaurrieta. Larrain dantza eta ikizan. Bai. Laera eta dukezan. Zunekane larrain era, ez? Bai. Balkarlos da oike zatu zen, aizken alde, no? Horiako sorrin dantza, akion batek gutxizun baina, Tolosako. Bai. Holanda ginen. Parisea eta Brusela. Bueno, gu txikinak Ez, talde txikinak ez ginen. Autobusa bete eta ziguala eta hormo gutzako etzioleko. Hemen dionea bakarrik. Eta hoi gultzien. Justo, autobusan negurrikoa bilatu zen, gu ezkabitzeko. De paso. Ni guatzen ez aurreneko dantzaldiarekin egin dut, txikiti xandi bat jarri ziten desfilatzeko, baina ondigoa eta harekin eguzin. Hase hor. Da jogabe. Da jogabe, Txaparro jarrita. Txaparro jamago zion da. Zean, Goizean. alondigan. Alondigan lokala. Musika eskola eta berantzeren bombero eta lokal baten. Armario bat zeon alde batetik bestea, abordetzen. Saiatu municipaleta, Hasieran, boina hor hasiera, baina gero ja. Eta autobusare beti municipaletatik gan elkartze dinen. Barunen ensaioa dantzana eta kanpoan futbolena. Eta bien, Egin saio klase. gaztean zer ibiltzen zen txepe sueltoneak usten, eta ni txistu jotzen, eta hola ikasi ni suelton, ikusiz, dantzen gabe, baina... Ni ez da ikasi bandiket. Gusto ibiltze ginen da. Lan batero etxalde ia osoa, ez? Orduaz, ensaioko oso gogorrak izaten ziren. Atxalde osoa, kompleto. Dariketakin da eta... Gotxaparro paken etzut. Eta oso gainen egote zan, da ura saltze zanen bate txistu itxezun da denak horrika eseiatzea, itzea, ura aiatzeako. Bai, Atxalde guztia, bai. Gero gimnasia asko sartu zen gara baten, bai. Osa, azko Han eskaileak iotzen nola, goraino eskaileak iotzen nola, taka, saltzete batzen. Hankako la txalu eta hiltzeko. Txaparro bat esango zu baina, okin etzan giro, Oko, kerragok. Ez, ari eske dintzan lortu zana, ez? Aizkene txikinako, txikina gehiena sufritzena beti ez dela. Txintxo. Ikurriña bai. Gure atuazio guzita bai. Bai. hemen ez baino. Hemen ez? Hena joatzen, Gero jaleok izate ziren, atuazioa autobusa eta aurretik. Batei bat fakauz bat faltazen zaiola eta bestea zimurre emantzula eta... Bueno, gero korrika gure amai katekorratza eske eta plentxetzea de bai, gora. Aman etxea. Ondo bizi ginen da, municipalen ondon. Eta ozinta, kogorrik beti. Beti zoze falta. Kaja josita egitzezu gure ama. Hor, izango litzeke eustea, ez? Seitzea edo txeket. Hainbeste urtetan indako lana ez da lana izan gutxako baino. Gu ibiligea bestek aitu zielako, eta guain goi zeitzeko bestek
ke bizitzeko gu bizi deunak.